Baina. Bai. Sí. Bai. Sí. Bai, Vale. Yo te digo, yo estoy conmigo, 1, 2, 3, y cuando tú me digas ya, yo te doy paso. Bost minutu da, partidua hasi eta kamara. Kamara fija bat. Abisau, Jonan? ¿Sí? Ya estás preparado? Vale. Pues venga. 1, 2, 3, tú dime ya y meto. Esan ongi etorria Landareko errugbi zelaira. Gaur jokatzen da Ohorezko Ligako 10. jardunaldia. Gaur daukagu gure artean Gipuzkoar derbia nagusia, Ordizia eta Hernani. Hona hemen bi taldeen hamabostekoak. Ordizien aldetik Ortiz, Lario, Talei, Álvarez de Eunate, Barandiarán, Jarrita daukazu ja? Tudela, Ayestarán, Aldanondo, Aizpurua, Bukatzen duenean. Rost, Aizpun, O'Donnell, García, Asier Korta eta Iker Korta. Ordezkarien aulkian, Aragón, Alberdi, Pérez, Tellería, Zamacola, Suso, Fajardo eta Oier Goia. Txalo bero bat Ordizien alde. Orain hemen, gure taldearen hamabostekoa, Hernani Club Rugby Elkartearen aldetik. Pasala, Jon Intxausti! 2, Ugaitz Oteño! 3, Eneko Noriega! 4, Eki Aramburu! 5, Beñat Iradi! 6, Ander Gutierrez! 7, Mikel Pérez! 8, Jon Otxoto! 9, Joaquín Collado! 10, Ander Arretxea! 11, Iñaki Leonez! 12, Pello Pérez! 13, Jon Ander Puertas! 14, Jokin Esnal eta 15, Oier Garmendia. Ordezkoen aulkian, 16, Iker Fuentes, 17, Xabier Garmendia, 18, Lander Meaza, 19, Arkaitz Otaño, 20, Iñaki Otxotorena, 21, Jon Zumalabe, 22, Aitor Lucas, eta 23, Jokin Uzkudun. Txalo bero bat, Hernaniren alde. Ba, bueno. Jarrai ja, eh? Eta dakizuen bezala, Bai. kanpoko ekipoa errespetatu, epailea berdin errespetatu, Mirat jauna daukagu epailanetan eta etxeko taldea animatu. Hau Hernani! Kaixo, arratsaldeon Landaretik, Hernaniko Landare rugby zelaitik. Nahiz eta astean zehar behar bada eskatu eta zegoen Ordizian jokatzea gaurko partidua, hain zuzen ere Espainiako ohorezko mailako 10. jardunaldiko partida, eta hauxe izango da lehen itzuliko azken aurrekoa. Zelaira bi taldeak, Ordizia. Kamiseta beltzez eta galtza gorriz, eta Hernani kamiseta elastiko berde txuriz eta galtza gorri txuriz. Lehenik eta partida hasi aurretik esan dezagun Ordiziaren 15ekoa, hau izango dela Agustin Ortiz, Iñaki Hilario eta Josua Gari lehen lerroan, Asier Alvarez eta Jon Barandiaran bigarren lerroan, Juan Tudela, Pablo Ayestaran eta Imanol Aldanondo hirugarren lerroan, Mikel Aizpura izango da 9 zenbaki eramango duna, joko zabaltzaileak Henrik Christian eta atzeko lerroa osatzeko Daniel Aizpun, Benjamin O'Donnell, Unai Gartzia, Asier Korta eta Iker Korta. Eta ordezkoak Unai Aragon, Ander Alberdi, Jaun Pérez, Imanol Telleria, Kepa Zamakola, Iñaki Suso, Xabier Fajardo eta Oier Goia. Oraintxe bertan hasi da partida, Ordiziak egin du hastapeneko sakea zelai erditik, eta esan dezagun Hernanikoen 15ekoan, lehen lerroan Jone Insausti Intxeta, Ugaitz Otaño eta Eneko Noriega, bigarren lerroan Eki Aranburu, Beñat Iradi, 4 eta 5 zenbakiarekin, Hernani kontraerasoan da, Jon Otxotorena paiolarekin, eta Ordiziaren 21eko lerroan uztartze irekia eragin dugu Jon Otxotorrenak, eta baita baloiaz jabetu hernaniarrak. Heran ezkerregalean errekaldetik ari dira jokatzen, uztartze irekia osatuko dute, eta berriro eskuinaldera eskura jokatu, jokaldia prestatuta, berriro aurrelarien arteko talka, eta baloia galdu dute hernaniarrek, Ordiziaren zelaira atera baita, euskalo baten batek zangoz joko zuen, nahi gabe, eta orain Ordizia da erasoan, hemen armaileko albo marratik, eta pasean galdu egin dute Ordiziarrek. Ari nintzaizuen kontatzen 15ekoa, esan dugu 5 zenbakiarekin Beñat Iradi, hirugarren lerroan 6rekin Ander Gutierrez, 7rekin eskuin hegalean Mikel Perez, 8arekin Giltza, Jon Otxotorena, beraz hastapenetik ari da gaur Jon Otxotorena, 9 zenbakiarekin ohikoa ia Mattin Collado, 10 zenbakiarekin gaur berritasuna Ander Larretxea, erdietan lehen erdia Iñaki Hegala, barkatu, ezker hegala, 11 zenbakiarekin Iñaki Leonet, Pello Perez eta Jon Ander Puertas bi gazte erdi postuetan, lehenengo erdia eta bigarrena, Jokin Esnal eskuin hegala 14rekin eta gibelean 15 zenbakiarekin Oier Garmendia. Ordezkoak Iker Fuentes, Xabi Garmendia Xabo, Lander Meaza, Arkaitz Otaño, Iñaki Otxotorena, Jon Zumalabe, Aitor Lucas eta Jon Uzkudun. Eta esan dezagun epailea Alfonso Mirat izango dela edo dela. Jokoa berriro lehen zegoen lekuan. Bultza egiteko eragiten dio ikusleak. Berriro lehen esan dudan bezala eskuin hegalean, armailetik hasita. Ezkerrera zabaldu dute hernaniarrek, beti ere, lehen esan dudan bezala, 21 metroko, jakina, Ordiziaren 21 metroko lerro horren parean, Mattin Collado eskuinera zabaldu du, Ander Larretxeak barrura nahi zuen, baina Ugaitz Otainori aitzina erori zaio. Aurrera erori zaio, eta beraz uztartze bildua, geldoa, Ordiziaren alde. Lehen esan dugu, astean zehar kolokan egon dela hemen jokatzea ala ez, badakizue, uholdeek izan zirela aurreko astean, baina bistan da, alde batetik eguraldiak dexente lagundu duelako, pikin bat lehortzen eta lana egin ahal izateko, baimendu egin du eguraldiak, beraz ez da beti txarra eguraldia, eta astean zehar, bertako jokalari, entrenatzaile, laguntzaile, herritar batzuk ere, lan biziki egin dute, denek zelai hau gaur dagoen bezala egon zedin, bistan da, hainbeste ura jasan ondoren lehorrez dago, zelai erdiko eta batez ere ibai aldetik badago esparru bat hor, oso bigun dagona, lokaz pikin bat ere badago, baina gainerakoan kenduta errekaldeko, 5-6 metroko esango genuke esparrua zelai erdian jokatzeko moduan da, bigun gainera beraz, erorita behintzat ez du inor minik hartuko, Eta harmailan aldetik ere, zatitxo batzuk badaude pixkat bigun, baina pantailan ikusiko duzuen bezala, belarra bada, eta belarra ikusten den bitartean horrek adieraziko digu jokatzeko moduan dagola. Hau baino zelai kaskarragotan seguraski gaur lanean ari diren, jokatzen ari diren jokalari asko jokatu izango dute. Ez bakarrik hemen Euskal Herrian, baita kanpoan ere, lehen aipatu dite jokalari batek, Madrilgo Alcobendasen ere izugarrizko lokatzak pilatzen direla, beraz, gaur ez dut uste inor kejatzen egongo denik, gaurko partidua jokoa eten da, 5. minutua betetzear dela, jokoa eten da, Ordiziako jokalari bat min hartuta zegoen, eta bien bitartean esango dizugu, gaurko partidu hori, lehen itzuliko, lehen esan dudan bezala azken aurrekoa izango dela, 10. jardunaldikoa, eta ondoren Hernanik, datorren igandean Cisnerosen kontra jokatuko du, La Rozasen Madrilen, igande eguerdian, 12 orden gutxitan, eta ja bigarren itzulia hasiko dela, aurtengo, abenduaren 19an, eta hain justu Hernanik Gernika jokatu beharko du, gogoratuko duzue, Gernikaren kontra jokatu zela denboraldiko ligako lehen partida hemen Hernanin, eta Hernanik irabazi egin zuen Gernikari, eta horren ostean, beste bi partida irabazi ditu Hernanik, baina orokorrean, 3 partida galduta, sailkapenaren erdialdetik behera dago, Zigor kolpea hor 22 metro eta 10 metroko lerro horien artean, uztartze bilduan, ordiziarrek zigor kolpea egin dute, eta aukera aparta izango du, nahiz eta gaur Igor Genua ez den ostikari izango, Ander Larretxea saiatuko da, Agen aurrez aurre dauka, baina urrun xamar, hori bai. 22, hogei, berrogei metro, hogeita hamabost, berrogei metrora izango du Ander Larretxearen aukera, lehenengo 3 puntuak, markagailuratzeko Hernaniren alde jakina. Esan dugu Igor Genuak, ez duela jokatzen gaur, horra dabil denboraldi osoan Espainiako selekzioarekin delako, zazpiko, selekzioarekin, zazpiko errubian ari dira, eta lehen 3 puntuak Hernanirentzat Ander Larretxearen zigor kolpe gauzatzeagatik. Beraz, 7 minutu eskas betetzen direla, 3-0 Hernani aitzinetik. Ander Larretxearen lehen esan dizuegu, Ander Larretxea ez da izaten, ohiko hasiera hasieratik, baina gaur bai. Kontuan hartuta, Igor Genua ez duela jokatzerik, Ander Larretxeari eman diote Jon Iraola, Jon Insaustik eta Patrik Polidorik ardura Ander Larretxeari, eta momentuz behintzat lehen 3 puntuak berak gauzatu ditu. Ordiziak, lehen aldaketa egin du, hain justu ere Imanol Aldanondo atera da kanpora. Ez dugu ikusi zein, zelairatu den, baina Imanol Aldanondo kanpo atera da. Oker ez bagaude, 16 zenbakia ere lehen, hastapenetik aritu da, beraz, gero ikusiko dugu. Oier Garmendia jaso du baloia hogeita bi metroko lerroan, Hernani erasoan, Jon Otxotorena, baloia jabe eta ongi eutsita. Uztartze irekia, Mattin Collado ezkerreko galera. Ander Goikoetxeari eman dio, Ander Goikoetxea ez, Ander eta ezkerralde jarraitu dute jokatzen, Iñaki Launete baloia jaso du. Ezkerre gale galean, ezkerreko marran, eta ez da atera kanpora, beraz, uztartze irekien, Mattin Collado eskuinera sartu, Ander Larretxea sartu da, zelai erdi erdien daude errekaldetik. Eta orain aurrelarien jokoa ikusiko dugu. Berriro baloi irabazi, ongi garbi, eta Mattin Colladok ezkerrera. Markagailuaren parean dira jokalariak, zelaiaren erdi erdian. Jarraitzen du Hernanik, baloiaren jabe izaten. Hemen ikuslea zaleak, pentsatu du aldamenetik sartu dela Ordiziako, baina justo Hernaniren kontra adierazi du zigor kolpea. Lehen, Ander Gutierrez esan dizuegu sartu dela, eta ohiko jokalaria da Ander Gutierrez hirugarren lerro Lerro horren osaketan. Gaur Jon Otxotorrenarekin eta Mikel Perezekin. Atzean bikaina hartu du Iñaki Leonetek goitikako baloia eta hor egon zitekeen joku desleiala, baina zango zurrundu dute Hernanik eta zelai erdiraino eta baita pasatu ere. Oier Garmendiaren zangoka ba oso urrun jaurtiz eta metro ugari irabazita, 10 minutu berandu ailegatu denak eta gure streamingen bidezko irudietan 10. minutua oraintxe laster beteko da. Ordiziak dihardu eskuko jokoan, baloiaren jabetza beraiena da momentuz. Hernaniren 10 metroko lerroan eta eskura jokatuz. Hor Unai Gartziak hartu du baloia. Irekia eragin du eta erne egon dira hernaniarrak defentsan. Burruka txiki bat jolaren artean, baina partidaren hasiera da. Oso ondo Jon Intxeta eta Ugaitz Otaño defentsa lanetan biak ala biak, jokalari indartsua ez delako Gary Darley. 10 metroko lerroan eta Hernanik hartu du baloia. Eki Joaquin Esnal baloiarekin eskuin hegalean. Baloi hori eutsi dio ongi, Oier Garmendiak hartu du baloia eta hor borroka latza dute aurrelariek Hernanirentzat baloi hori garbi-garbi. Jon Insausti Intxeta baloia jaso du. Urtaze irekia eta ezkerrera zabaldu Mikel Perez zegoenan, baina ez du asmatu pasean. Hala ere ziur kolpea zen. Epaileak adierazi zeukan Hernaniren aldeko zigor kolpea eta horregatik nahiz eta aurren baloia galdu Mikel Perezen pase txarrarekin. Zigor kolpea Hernaniren alde eta baita alboko sakea urrun bota du Ander Larretxeak. Eta hain justu Ordiziaren 22 metroko lerro baino oraindik sei lerrotik 15 metrora. Oso ostikada tinkoa izan da Ander Larretxearena. Eta gainera orain Hernaniren alde izango da eskasa edo alboko sakea. Ohartuko zineten, Ordiziaren 15ekoan berriro ere pixkanaka eta lehen talde Ordiziko taldekide batekin edo hango arduradunen batekin hitz egiten, berriro nahi dutela oinarrizko jokalariekin, bertan sortu eta hazi diren jokalariekin gehiago lan egitea, eta gaur 15ekoan, ikusiko zenuten atzerriko jokalari gutxiago dagoela, eta hori eskertzeko da denentzat. Ugaitz Otañok ederki atera du baloia eskasetik, Mikel Perezek goi-goian hartu du eta orain Uzartze Laxoan entsegu lerrotik 5 metrora eta Mattin Colladok ireki du ezkerrera eskuko jokoan, ea ze jokaldi Pello Perezek eta zuloa egin du. Zuloa egin du eta partidako lehen entsegua Hernanirentzat. Oker ez badaude Jon Ander Puertas izan da eta hain justu 13. minutuan Hernaniren lehen entsegua. 8-0 Jon Ander Puertasen entseguarekin. Baloia garbi irabazi du Hernaniarrek eta ezker hegalerantz abiarazi du Mattin Collado baloia. Azkenean Jon Anderrek zuloa ireki du eta hainbeste lan egiten den entrenamentutan, hainbeste lan egiten den ateen ariketa edo, zuloa bilatzeko, ederki bilatu du zuloa lasartearrak eta 8-0 beraz markagailuan Jon Ander Puertasen entseguarekin. Eta orain jaurtiketan Ander Larretxea prest agetaratzeko eta ahal badu behintzat 10-0 aurreratzeko Hernani. Jaurtiketa ona da, baina ez da hagen artetik pasa. Hortaz, Jon Ander Puertasen entsaioarekin 8-0 Hernani aurretik 14 minutu betetzear direla. Momentuz agintea Hernanik hartu du, gehiago ari da kontrarioa bere zelaian sartzen, Ordizia bere zelaian, eta ondorioz Markagailu hori aski egokia, baloia goitikakoa. Oier Garmendiak eta urrundu egin du. Urrundu egin du, hala ere bikain hartu du ezker hegalean. Rust, Henry Christian Rustek jaso du eta orain eskuinera aldea zabaldu ondoren, ostikada, defentseko ostikada ordiziarrek eta zelai erditik 10 metroko esparruan ari dira jokatzen, errekaldetik, Urumea ibai aldetik, uztartze irekia, ezkerrera zabaldu, eskura jokatzea erabaki dute ordiziarrek, eta hain justu oso tinko sartu da Joan Tudela, 23 pase ederra 12 jaso duena, Benjamin O'Donnellek, eta entsegua ordiziak. Partidako lehen entsegua, defentsan zuloak uste dugu erraz xamar utzi dituztela hernaniarrek, baina atea ireki du Benjamin O'Donnellek eta partidako lehen entsegu ordiziarren alde. 8 eta 5. Jokalari sendoa, jokalari mardula, ordiziarren lehen erdia, esan dizuegun bezala, zenbakia nahiko aldatuta dauzkate, baina Benjamin O'Donnellek bizi-bizi egin du ordiziarrentzat lehen entsegua. Orain aukera dauka agetaratzeko, beste 2 puntu lortzeko Henry Christian Rustek. Erresa dauka, baina kanpora atera du. Aski erresa zeukan Rust atzerritarrak, eta ondorioz hola geratuko da markagailua. 8 eta 5, 15. minutuan egin sei, ja 16 dira. 8 eta 5. Hemen, badakizue, harmail honetan zale asko dago. Bakoitza bere etxera jotzen du eta ordiziar zale batek irekiten epaileari edo marrazainari esateko aldamenetik sartzen ari direla Hernaniko jokalaria. Bi bitartean eskura jokoan, Ordizi, zangoz, ostikatu dute urruntzeko, Oier Garmendiak ez du hartu hasiera batean, baina atzera hori zaionez jokatzeko aukera dauka. Eta hain justu, baloia bikaina hartu du hemen ezkerregalean, ezkerregalak Iker Kortak, etxeko jokalariak, eta eskura jokatzea erabaki dute, hain justu ere lehen baloia bikain hartu duen Unai Gartziak, ezkerrera berriro, Oier Garmendia moztu du, baina atzera joan zaio, beraz ez da. Eta hor, zigor kolpea adierazi dio, zigor kolpea adierazi dio Ordiziako jokalariari, Oier Goiari, izan ere, baloia ez zuelarik, Oier Garmendiak, trabatu egin du, moztu egin du Oier Garmendiaren korrikaldia eta ondorioz zigor kolpea Ordiziaren kontra, eta ez da txarra agetaratzeko, 22 metroko lerrotik, 10 metroko lerroino horren erdialdean, eta eskuin hegalean, harmailetatik, hurbilen, Ander Larretxesarrei saiatuko da, alde pitin bat handitzen, lortu ezkero behintzat, 11 eta 5 markagailuratuko luke, baina hori beti baldintzako esaldia dira, baldintzazkoak. Eta ikus dezagun Ander Larretxea prest, eguzkia aurrez aurre jotzen du bere aurpegian. Ez da erresa izaten horrela botatzea, jaurtitzea, baina ikusten duzu ze isiltasuna sortu den landaren. Landa. Eta gauzatu du Ander Larretxeak. 11 eta 5 Hernani aurretik partidaren 18. minutuan. Beraz, Larretxea orain arte dena jaurtiteko guztia asmatzen ari da, zigor kolpe hau hain zuzen ere. Eta orain erdiko sakea Ordiziaren alde, ea ongi jasotzen dute Hernaniarrek, goitikako baloi hori. Eskatua zeukan, Hernaniarrek, baina nonbait aurrera erori zaio. Aurrera erori zaie Hernaniko aurrelariei. Eta ondorioz, lehen aipatu dugun hasieran aipatu dugun, Alfonso Mirat epaileak. Uztartze geldoa adierazi du Ordiziaren alde. Pres baloia irabazi eta jasotzeko Henrik Christian Rust, lehen joko zabaltzailea, Ordiziaren joko zabaltzailea, lehen entseio egin duen jokalaria. Entseio egin duen jokalaria ez, lehen baloia hain garbi hartu duen jokalaria, izan ere Ordiziarren momentuz egindako entseio bakarra Benjamin O'Donnellek egin du. Eta gaur pixkanaka zelaiaren biguntasunagatik, kosta egingo zaie jokalariei zutik ere irautea. Uztartza sarritan berdeguneratuko da seguraski, baina hori du zelai naturalenan jokatzea eta zorionez Hernanik esparru zabala du, errubian aritzeko bi zelai eta gainera beste leku batzuk ere libre entrenatzeko eta bar hagen atzetik eta Maien Colladok ia baloia lapurtu dio Ordiziarrei eta zigor kolpea gainera Ordiziarren kontra. Uztartze bildu horretan Mattin beti bezain erne eta bihurri, Mattin Collado aritu da, berala oztopatu du baloiaren irekiera eta gainera epaileak Hernaniren aldeko zigor kolpea adierazi du. Alfonso Miratek eta Ander Larretxeak urrundu egin du baloia, zelai erditik eta, zelai erdian esango genuke. Zelai erdian, markagailuaren aldetik, erreka aldetik, hainbesteko nahasmena sortu duen errekak, Urumearen aldetik, jakina, errekak ez dauka inolako errurik, eta hori argi utzi nahi du, natura bere ezak egiten ditu, gure arazo izango da, gure kulpa izango da, zelaiak errekaren hurbilen egitea, euria egitea oso ona da, baina tarteka haserretu egiten da Urumea eta holako nahasmenak sortzen ditu. Baina errua, esan bezala, gizakia dauka, batzuk edo besteek, ez dakigu. Eta zorionez, hala ere, gaur, aste honetan egin duen eguzkiarekin lehortu da neurri hain handi batean zelaia eta orain jokatzeko moduan da. Zelai erditik, Mikel Perez jaso du lehen albokoa, baina zigor kolpea adierazi du Ordiziaren kontra, eta orain Ander Larretxeak pixka gehiago hurbildu duen segu lerrotik, baloia berriro, eskasa edo alboko sakea, baina orain ja Ordiziaren 30 metroko lerroaren, kasi parean esango genuke, eta Ugaitz Otaño prest alboko sakea edo eskasa ateratzeko. Ea zer jokaldi duten prestatua lerrokatze horretan, denak, jauzi egiten eta orain hasiera baten galdu dute Hernaniarrek, baina albokoaren, atzealdean bereganatu dute baloia zuri gorri berdeek, alegia Hernanik. Uztartze irekia egin dute, baina azkenean baloia aurrera hori zaie Hernaniarrei eta ondorioz 22. minutuan eta nahiko hurbil egon arren entsegu lerrotik Hernaniarrek baloia galdu dute eta 22 metroko lerroan, Ordiziaren 22 metroko lerroan aterako du Ordiziak uztartze bildu hori. Ez dago aurten behintzat, nahiz eta 10, 9 jardunaldi jokatu didanik, ez dago alde handirik bi taldeen artean. Esan genezake lau euskal taldea nahiko parean dihardutela. Jakina Hernanik 3 galdu ditu, Ordiziek bat, gutxiago, eta gero hor dira Getxo eta Getxo ere Hernaniren parean, eta Gernika. Aurten laurak momentuz behintzat, lehen itzuli honetan nahiko hurbil elkarrengandik lau euskal taldeak. Esan dezagun, gaurko hamabostekoari gainbegiratu eman ondoren, lehen, azkeneko partidua hemen Landare jokatu zen, partiduan San kontra, gu ez ginen ohartu, baina hastapeneko 10 minututan Tony Jones, lesionatu zen, min hartu zuen eta luzarorako izango du. Ingelesak, beraz, hutsune handi xamarra. Hernaniarrentzat Ordizia tinko bultzatu du eta baita biratu ere uztartze geldo hori. Ikus dezagun zeinen alde egiten duen baloiak, oso nahastua da ireki hori, defentsan Hernaniarrak, zangoz Ordiziak Hernaniko zelai erdiraino, markagailuaren parean, eta Iñaki Leonetek hartu duen arren, Hain zuzen ere, 30 metroko lerrotik kanpo zegoenez eta ez duenez ostikatu, kanpoan potea egin, ostikatu duen lekutik, eta horrek esan nahi du Ugaitz Otainok 32 metroko lerroaren gainean kasik aterako duela, jarriko duela baloia jokoan. Jokaldia da, entrenamentuan prestatu jokaldia, hasiera baten eskukatu dute hernaniarrek, baita azkenean jabetu ere. Larretxeak bereganatu du Anderrek, baloia eta uztartze irekia eragin du, orain ezkerra jokatzea erabaki dute aurrelariekin, baina tinko, defentsa tinkoa egiten ari da Ordizia han behintzat. Ezkerraldeko alboko marraren Mattin Collado eskuinera zabaldu du. Pello Perezek baloia jaso, saiatu da metro batzuk egiten, baina defentsa aparta egin du Ordiziak. Hala ere kontua zen baloiari eustea Hernani Garai lortu du. Mattin Collado zankoko erasoan, eta Ordiziarrek kontraerasoa egingo dute eskura, hiru dira, hiru baten kontra, eta hemen ezkerraldean tribunaren harmailen albokoan ederki blokatu dute Unai Gartzia, ederki blokatu dute Unai Gartzia, bai Jokin Eslan, Pello Perez, oso ondo defentsa, eta gainera zigor kolpea zelaiaren erdialdean, armailaren alboko marran, Ander Larretxeak urrundu egin du, eta berriro Hernanik aterako du albokoa, hain justu, Ordiziaren entsegu lerrotik 30 metrora, baina beti ere albokoa Hernaniren alde. Ikus dezagun ze konbinaketa egiten duten orain. Jon Otxotorena gibelera joan da, atzera joan da, seguraski irabaziz gero bera sartuko da edo sarraraziko dute. Ugaitz Otaño baloiarekin pixkanaka, ohiko hamabostekoan leku hartu duen lehen orain dela denbora, esango nuke joan den urtean txikixiagoa zen, baina orain Mikel Perez jaso du alboko sake luzean, Iradirekin jokatu du, orain aurrelarien talkan ezkerretara zabaldu du Mattin Colladok, Jon Anderrek luze, Pello Perezek ongi eutsi dio baloiari lehen talkan, Uztazirik Mattin Colladok ezkerrera, eta ostikadatxo Ander Larretxea, baina ez du asmatu, edo kontrarioan jo du, eta zigor kolpe Hernaniren kontra, beraz arnasaldia Ordiziarentzat, lehen zatia amaitzeko ordu laurden bat geratzen dela, beraz 27. minutua betetzear da. Ez dugu esan partidaren hasieran, baina pentsatuko duzu, esan baldin badugu aste osoan eguzkia jo duela eta gaur ere bai, egia da, eguzkia zerua garbi-garbi, harmailan dagoen jendea ere eguzkia hartzeko modun da, gorritu alditxo bat ere hartzeko moduan, eta zorionez esan bezala, zelaia jokatzeko moduan dago, denentzat. Zelaiak betekada handia jaso du gaur, hiru harmail ditu, bat nagusia eta beste bi txiki, hori bete da. Errekaldean Beñat Iradi baloia jaso du, erdialdean, uztartze irekia, ezkerretara Mattin Collado. Ander Gutierrezek eskura jarraitzen du Hernani, abantaila legea adierazi du epailea, baina zigor kolpea Ordiziaren kontra. Zigor kolpea Ordiziaren kontra, eta eskura bota du, eskura sartu du eskua, horrek esan du txartelen bat aterako duela epaileak, eta baita txartela aterea, 10 minutu kanpora, 10 minuturako kanpora bota dute Oier Goia. Ez dakigu hor uztartze ireki hortan falta tekniko bat egin duen, edo behintzat epailearentzat zigorgarria zen, eta ondorioz zelaiaren erdialdean errekaldetik Hernani Ander Larretxeak luze joko du han eskasa eragiteko. Baina han Ordiziako atzolariak bikain jaso du, kosta egin zaio zutik irautea, baina zelai erdian dira hernaniarrak eraso jokatzen. Oier Garmendia, kostikadatxoa, eraso kostikadatxoa, baita jaso ere berak, laguntza falta zaio lehen momentuko laguntza apoioa, uztartze ireki eta baloia gordetzeagatik, zigo kolpea, bakarrik zen momentu batean Oier, eskura jokatzen ari da Ordizia orain, ezkerregaletik, ezkerregalak, Iker Korta, baloiari ongi eutsi dio, eta orain aurrelariak tinko sartu dira, Gari Dalei, Eta orain Zangoz presioa eragin nahi dio Hernani. 23 zenbakia ikusi duzue Jon Henry Christian Rus. Zigor kolpe Hernanin kontra. Hernaniko lerrotik 10 metrora. Eta mina hartuta ikusten dugu Hernaniko jokalaria, baina jarraitzen du. Berriro entsaio egingo du Ordiziakoak. Ordiziako Benjamin O'Donnellen entsaioa partiduko bigarrena. Kontraeraso antolatu du Ordizik eta bikain atera zaio berriro ere. Eta 30. minutua betetzear dela, 11:10 hurbildu da Ordizia, bigarren entsaioa egin duelarik Benjamin O'Donnellek. Eta gainera Hagen agurrez aurre du, jaurtiketa gozatzeko aukera. Beraz, kontraerasoari etekin aparte atera dio Ordiziak, atzetik, gibeletik jokatuz. Eta orain beste bi puntu eta markagailuan lehen aldiz aurreratzeko aukera. Ez du galdu aukera hori Hendrik Christian Rust joko zabaltzaileak. Ondorioz, 11:12, Rusten gauzatzeagatik. Entzungo duzue epailea hoi harmailetan txistoa direla. Izan ere Hernaniko jokalari bat mina hartuta eta gainera uste dugu dexenteko mina hartuko zuela. Diako lagunak sartu direlako Oaxkarekin, baita Julen fisioterapeuta ere. Eta seguraski aldaketa bat egin beharko dute Hernaniarrek. Min hartuta, min dexenteko hartu duelako, partidaren 30. minutua bete dela. Esan dezagun, 10. jardunaldiko partida ikusten ari zaretela, Landare rugby zelaian, azken aurrekoa, lehen itzuliko azken aurrekoa, ondoren, lehen esan dizuegun bezala, heldu den igandean, Hernanik Cisnerosen jokatu, Cisneros bikain ari da aurtengo denboraldian, aurrealdean dihardu Cisnerosek, Las Rozasen jokatuko du igandean, 11:15 gutxitan. Gogoratuko dizuegu, azken garaipena Hernanik Landaren, Pozueloren kontra erdietsi zuela, 22-18, azken minutuak oso gogorrak izan zirela, eta ikus dezagun zein den, Hernaniko jokalaria, Oaxkan aterako dute biako lagunek eta dezenteko mina hartuta. Eta gainera lehen lerroko jokalari bat dela esango dizuegu, beraz, arazoak lerro horretan, Noriega da Oaxkan, daramatena eta berala jabetu gara, mina handi hartu duela eta arazoak izango zituela jarraitzeko. Beraz, lehen lerroko eskuin arroina, Eneko Noriega zelaia utzi behar izan du, eta orain Xabi Garmendia zelairatu da, Xabo. Oraindik, hori ba, partidaren hastapenean, hasteko lekua bilatu nahian, Xabi Garmendia. Alboko sakea, murriztua, lau jokalarirekin. Eta Ugaitz, Otainok hartuko du. Eskasa motza balin bazen ere, luze jo du Mikel, Pérezek jaso du eskuinaldea. Baloia eskura jokatuz eta konbinaketa egin aurrelariekin. Blokeka jokatuz, zortzi irekia eta gainera zigor kolpea adierazten du epaileak. Xabo Garmendia baloiarekin, uztartze irekia egin du, Mattin Collado prest baloia hartzeko, ezkerrera, Antrelarretxeak, luze, Pello Perezi kontra, Pello Perezi baloia eman dio, lehen hasiera batean kosta egin zaio jasotzea, baina jaso du. Hernaniko jokalaria prest beren joko, beren sistema antolatzeko. Lehen blokeak egin du sartzea, berriro ezkerretara, Iñaki Leonetek baloia jaso du. Ongi eutsi dio, uztartze irekia, berriro eskura Mattin, Collado ezkerrera sartu da. Eta hantxe, 32 metroko lerroa sartu dira Hernaniarra dagoeneko. Ordiziaren 32 metroko lerroan, errekaldetik. Ordizia defentsan, Hernani erasoan eta talka. Tinkoa, Hernani aurrelariek, orain Ugaze Otainok eta Ander Larretxeak tropa egiten saiatu da, baina aldez aurretik abantaila zeukan Hernani, zigor kolpea adierazi zeukalako epaileak, hain justu ere Alfonso Miratek ja agindua zeukan edo adierazi zeukan eskuarekin zigor kolpea zela Hernaniren alde, eta hori baliatu du badaezpa ere Ander Larretxeak tropa erdiesteko edo lortzeko, baina ez da hala izan, eta ondorioz zigor kolpea Hernaniren alde, Ander Larretxeak han sartu du ordiziaren entsegulerrotik 5 metrora. Aukera aparta, albokoa jaso, albokoa irabazi, pentsatzen dugu erdialdean izango dela jaurtiketa hori, eta hor Uztartzelaxoa bildu, gogoratu behar dizuegu Ordiziak jokalari bat gutxiarekin diharduela, 10 minuturako egotzi duelako Goia. Eta orain bikain jaso dute erdialdean baloia, esan bezala, uztartze irekia, aurrean jokatzeko aukera aparta, baita jokatu ere, metro bat entsegu lerrotik, eta hor saiatuko dira. Tinko eta baita entsegua ere, Hernaniren entsegu aurrelariek. Hernaniren entsegu aurrelariek, esan dugun bezala, albokoa erdira atera eta oker ez bagaude, Jon Insausti Intxetak egin du, berari emango diogu behintzat guk. Beraz, partida parekatua espero zen bezala. Lehen zatia amaitzeko markagailuak 5 minutu adierazten du, baina gehiago izango dira. Jon Insaustik Hernaniren bigarren entsegua. Eta markagailuan 16 eta 12, 36 minutu, garren minutua betetzear dela. 16 eta 2, eta beste bi puntu gehitzeko aukera Ander Larretxea, baina oso urrun dago ezkerreko alboko marratik, ibaiaren parean. Hori bai, 24 metrora, baina oso alburatua da jaurtiketa hori. Eta gora bai, baina eskuin hagetik metro batzuetara atera da baloia. Hala ere, esan dizuegu, 36 garren minutua bete dela, Hernani 16 eta 12 ari da aurretik Ordiziak, gehien bat defentsan aritu behar izan du orain arte, baina erakutsi du edozein unetan, edozein momentutan, eskura jokatzeko trebezia daukala eta bi entsegu egin ditu. Beraz, bi entsegu, saiatu da Mattin Collado baloiaz jabetzen, goitikako baloiaz, ezkerre galera, eskura jokatzen, Jokin Dela sartu da, berriro uztartze ireki eragingo dute Hernaniarrek, eskuinera zabaldu Mattin Collado, aurrelariekin jokatzen, Ander Gutierrezen sarrera gogorra eta zigor kolpea Hernaniren alde, zelai erditik 5 metrora. Zigor kolpe dexente ari da egiten Ordizia, ez dakigu denak izan diren ala ez, baina epaileak hala adierazi du. Eta zalea Hernaniren alde. Oihukatzen jakina. Ander Larretxeak Ordiziaren segu lerrotik 30 metrora jaurti du baloia. Bi taldeak Gipuzkoarren arteko derbia. Gogoratu, aurtengo ligako lehena dela. Eta hain justu azkeneko derbia ere elkarren kontra jokatuko dute ligako azken aurreko jardunaldian. Hori Ordizian izango da. Alboko sakea Ugaitz Otaño ateratzeko prest, luze, erdialdera hobeto esanik, Mikel Perez berriro baloia jaso, bikain ari da, konbinaketa eskura jokatuz, Jon Otxotorena sartu da. Aurrelarien borroka horretan baloiari tinko eutsiz, erori gabe oraindik, baina baloia erori zaie, Ordiziarrek lapurtuko dute, eta zigor kolpea Hernaniren kontra. Baloia galdu dute, eta orain kontraeraso azkarrean, Ordizia eskuine galetik, banango jokaldia izan da, zelai erdiraino heldu dira, defentsan plakaketan pikin bat huts egiten ari dira Hernaniarra, baina hor geratu dute jokaldia. Ordizia eskuinera jokatzen, ezkerrik alderan geratu dira, eta Aurrera. Aitzin pasa izan da. Pablo Aiestarani baloia aurrera erori zaielako. Pablo Aiestarani baloia aurrera, uztartze bildua izango da. Horixe egin behar du zaleak, animatu. Errubian, pentsatuko duzuen bezala, Errubian kontaktu altuko jokoa da eta tarteka, izatea halako borrokalditxoak ulertzekoa da. Ea zein nagusitzen den uztartze bildu honetan, baloia Hernani sartuko du, hain justu Mattin Colladok, ea Hernaniarrak orain arte ordizia gehiago ari delako uztartzetan bultzatzen, ea gai diren baloia irabazi eta eusteko tinko. Pres Jokin Eslan eskuinek aldetik eta Ander Larretxea baloia jasotzeko. Ondo utzi dio Hernani, baloia jabetu, Jon Otxotorrena Mattin Colladori, Ander Larretxea, Pello Perez ezkerrek galera, Oier Garmendia sartu da, baina tinko plakatu dute ordiziarrek eskuin hegalean jokatzen ari den hegalak, eta hor baloia, hain justu zelaia ikurrin bat du han sareetan, eta horren parean da jokoa. Hernani erasoan, berriro baloiaz jabetu eta Hernani erasoan. Eskura jokatuta, lehen blokearekin, Xabo Garmendia sartu da, Xabi Garmendia, uztartze irekia, baloia eskura jokatzeko modu dute Hernaniarrek, baina ez, aurrelarien talka izango da, eta uztartze irekian, ea baloia zeinek ateratzen duen, Hernaniarren momentuz, Ugaitz Otainok jaso du, eta baloia goi xamarran ibili dute, erabili dute Hernaniarrek, baina hala ere, oraindik, bai, orain, Ordiziak, uztartze irekian bultzatu du, baina joku nahastu xamarrean, joku nahastu xamarra gertatzen ari da, aurrelarien talka, uztartze irekia eta aurrera pasea, aitzin pasea adierazi du epaileak Ordiziaren alde. Markagailuan bete dira dagoeneko 41 minutu, baina minutu dexenteko etenaldia izan da batez ere Noriegaren lesioagatik. Esan dizuegu, Landarek oso sarrera polita izan duela, sarrera jendetsua, armail guztia beteta daude, baita errekaldekoak ere, eta horretaz gain, ezkerreko hagen atzealdean ere, jende azutik dago. Eskuinaldean ez horren beste, izan ere, mugatu egin deta, han Bigoñegi dagoelako bigarren zelaiaren, eta lehen zelaiaren artean. Azken minutuak, lehen zatiko azken minutuak, markagailua 16 eta 12, Hernanik 16, Ordiziak 12, entseio buena bina egin dituzte. Bi taldeek markagailuan oso parekatua, nahiz eta ekimena pitima gehiago eraman, Hernanik, baloia gehiagotan izan duelako eskutan. Ordizik bizpairu kontraeraso bikain baliatu ditu eta hori esker, markagailuan parekotasuna ea zein jabetzen den Gipuzkoan arteko derbi honetan. Mattin Collado berriro moztu egin du Ordiziaren baloiaren irteera eta berriro han eskuin hegaldean Henrik Christian Rus joko zabaltzaileak tinko gora xamarrean blokatu dute Hernaniarrek eta horregatik epaila adierazten ari da zigor kolpea. Adierazten ari zen zigor kolpea Hernanien kontra goi xamarrean plakatzeagatik eta arnasaldia Ordiziarentzat ikusi beharko da zenbat falta den, hori da denbora eskatzen diote epaileari eta bukatzear delarik, lehen zatia Agetara jaurtitzea erabaki dute Ordiziarrek. Esan bezala, eguraldi paregabea, ikuskizun, momentuz nik esango nuke parekatu markagailuan, tensioa dago, izan behar duen bezala rugby partida batean. Hernani pitin bat gehiago agintzen jokoan, baina Ordiziak orain arte zulo gutxi utzita. Eta ea, zer egiten duen zigor kolpe jaurtiketa honetan Henrik Christian Rust joko zabaltzailea. Agetara bai, Agetara jaurti du, baina Langaren azpialdetik pasa denez, oraintxe eman du amaitutzat, lehen zatia Alfonso Mirat entrenatzaileak. 16:12 momentuz lehen zatian aurretik Hernani, 2-0 egin da, gogoratuko dugu. 7. minutuan Ander Larretxeak 3-0koa markagailuratu du, zigor kolpe jaurtiketa gauzatuta. 13. minutuan Jon Ander Puertasek entseiu dotorea egin du, tinko indarra handi sartuta, 8-0, baina handik 2 minutura Benjamin O'Donnellek lehen entsegua ordiziarentzat, 8:05 ez dute gauzatu ordiziarrek, eta handik 3 minutura, 18. minutuan, Ander Larretxea zigor kolpea gauzatu du, 11:05. Handik 12 minutura, 30. minutuan, tartean Noriegaren lesioa izan da, Benjamin O'Donnellek bigarren entsegua ordiziarentzat, lehen esan bezala ihesaldi luzea egin ondoren, 11:10, eta Rustek gauzatu du, entsegua agetaratu du, 11:12, eta azkenik, lehen zatia amaitzeko 4-5 minutu geratzen direla, Jon Insaustik, Gintxetak, aurrelarien jokoari amaiera emanez, bigarren entsegua egin du Hernaniaren alde, 16:12. Pitin bat gehiago agintzen Hernani, baina honek ez du esan nahi, erraz ari direnik eta gutxiagori ere, Ordiziak erabat baliatzen duelako, aukera duen guztia. Gu momentuz atseden pixka bat hartuko dugu, eta laster arte, bigarren zatian itzuliko gara. Bien, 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 bien. Bai, ez da? Bai. Bai. Xabi, Xabi, jarri ur botila txiki bat. Bai, eztarria bustitzeko. Txanpaina. Eango nuke, gusta trago bat. Bueno, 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 bueno. Ez, beltza ez egoteko, egiteko transmititzea. Jarri martxan, Juanan. Venga, hemen gaude, Landaren berriro. Entzuten diezue, bueno, ederki berriz Landaretik, ikus-entzuleoi, agur bero bat, 10. jardunaldiko norgehiagoka ari da jokatzen zen Hernaniko zelai nagusian, Espainiako ohorezko mailako 10. jardunaldia eta lehen itzuliko azken aurrekoa, lehen hasieran esan dugun bezala. Momentuz, markagailuan aitzinetik Hernani, 16-12, talde bakoitzak bina saio egin ditu, eta ikus dezagun orain aldaketarik gertatu da. Ander Larretxeak egin du erdiko sakea, bigarren zati honetan, Ordiziako aurrelariek bikain jaso dute goian, baina presioa ere bai, eta orain ezkerrera zabaldu dute lehen aipatu dugun Benjamin O'Donnell entsegugilea, Ordiziarren jokalari tinko sartu da, eta baloiari bikain eusten diote ordiziarrek. Gary Daley sartu da talka horretan, orain ezkerraldera berriro eskura jokatzen. Esango dizugu, zelai erditik, 10-15 metrora, eskura jokatzen Ordizi zelai erdialde parean, aurrelarien talka, eta aurrera, aitzin pasea egin dute ordiziarrek, jokalari mardulak ere baditu Ordizik, Agustin Ortiz, 25 zenbakia, 16 zenbakia ere nahiko gizon garaia da, altua, Jon Barandiaran, beraz pisua badute ordiziarrek, eta Hernanin ez horren besteko, baina, bueno, tira, Jon Intxausti, lehen mina hartuta zelaia utzi behar izan du Noriega, Jon Otxotorena baloiaren jabe, zigor kolpea, 22 metroko lerroan, aurrelarien jokoa, Hernani baloia eskutan du, Mattin Collado eskuinera zabaldu du, lehen blokean jokatu, orain Ander Larretxea jaso du, goitikako erasoko baloia, Ander Larretxea jo duena, eta bikain hartu du Oier Garmendiak, eta han dira, entsegu lerrotik, 15 metrora hor nonbait, Ordiziko jokalari min hartuta geratu da hemen, buruan kolpe bat hartu du, bitartean, Hernani jarraitzen du erasoan, uztartze irekian, eta Urumea ibaiaren aldetik, entsegu lerrotik, 15 metrora, Hernani baloiaren jabe, ezkerrera zabalduko dute, hain justu Ordiziako jokalaria uztartze irekia da, Mikel Aizpurua, buruan kolpetxo bat jaso du, eta eserita geratu da. Bitartean, jokoak aurrera jarraitzen du. Burrukaldi ikaragarrian aurrelarien artean, eta hala ere Hernanik ongi eutsi dio baloiaren jabetzari. Irekia ea zigor kolpe bat eragiten duten Hernani horren bila dabiltza, pixkanaka hurbiltzen entsegu lerrora, Mattin Collado, tarte ireki dute, entsegu lerrotik, 2 metrora, Hernaniarrak eta zigor kolpea Hernaniren alde, esan bezala entsegu lerrotik 34 metrora direla. Hor aukera bi daude, alde batetik aurrelarirekin jokatu, edo entsegoa egiten saiatu, edo agietara jaurtitzea. Bistan da. Agietara jaurtitzeak beste 3 puntu gehiago lortzeko aukera ematen du. 19 eta beti ere aldea egitea talde batentzat garrantzitsua da. Gainera, agen ez genuke esango aurrez aurre aurre denik, baina eskuinaldea pixka bat, baina erresa. Gauzatzeko, zigor kolpe hori transformatzeko, gauzatzeko, aukera aparta du Ander Larretxeak. Ezker zangoz oraingoan, kaskoa kendu du, ba ez, eskuin zangoarekin saiatuko da. Ez da huts egiteko aukera. Eta bai hoixe, baita gauzatu ere, 19-12 Ander Larretxeak orain arte dena asmatzen ari da. Dena asmatzen ari da Ander Larretxea. Ez da ohikoa izaten, hamabostekoan, baina gaur lehen esan dugun bezala aukera eman diote Jon Iraolak, Patri Polidorik eta Jon Intxausti entrenatzaileek, besteak beste, Igor Genoa ere Espainiarekin delako, zazpiko errubiarekin. Eta Hernaniren 30 metroko lerroan Xabi Garmendiak ederki hartu du goitikako baloia eta orain eskura jokatzen aurrelariekin. Ander Gutierrez baloiarekin, Iñaki Launeten laguntza zeukan, eta orain Xabi Garmendia berriro barnealdetik hemen alboko marraren parean, sartze irekia, eta Ander Larretxeak gora bota du Mattin Collado hor da, ia-ia harrapatu zuen, baina azkenean seguraski Hernanik jasoko du baloia, baina epaileak aitzin pase hori, Hernani aitzin pase hori, hemen kejaka joan Tudela, alboko marrazainarekin hitz egiten, Bartolorekin, Gasteizko kidearekin, kexaka, esan bezala, Ordiziko jokalaria. Uztartze bildua Ordiziaren alde, jokoan jarriko du baloia Mikel Aizpuruak, eta pentsatzen dugu Ordiziak berak sartzen duenez baloia, baloiaz jabetzeko aukera izango duela. Hiru agindu ematen dio epaileak baloia sartzeko. Eta Mattin Collado oraingoan epaile erne egon da eta Mattin Collado Bihurriaren falta adierazi du. Ez errespetatzeagatik 10 metroko lerroa, berriro zigor kolpea Hernanien kontra. Zelai erdi erdian, Hernanik ez errespetatzeagatik 10 metroko lege hori, eta hori baliatuko du Henry Christian Rustek albora botatzeko baloia ahalik eta urrunen, gero alboko sakea beraiena izango delako. Urruti, oso urruti Cristianek, eta 22 Hernaniren 22 metroko lerroaren pare-parean, Bartolok banderitxoa altxatu du eta orain Ordizia alboko sakearen jabe bikain atera du sake hori Ander Alberdik, lehen zatian zelairatu du Ander Alberdi azalkariak, eta berriro zulo egin nahien Ordizikoak, eta baita atea ireki ere, eskuinera orain eskuko jokoan, defentsa zorrotza Hernani, baloiaren jabe Ordiziek, Hagen pare-parean, 22 metroko lerroaren pasa dute, gainditu dute dagoeneko. Baloia lurrera, barrura sartu da berriro, Ordiziko jokalaria, eta badakizue hor irekietan, plakatu plakatzailearen lege hori gertatzen dela, baina Iker Kortak ez du zigor kolpea egin, eta orain bai, orain Hernanikoek egin dute zigor kolpea, Hagen aurrez aurrean, 22 metroko lerroan, beraz, aparta, aukera aparta du joko zabaltzaile ordiziarrak, Henry Christian Rustek, bueno, ordiziarra edo behintzat Ordizian jokatzen duena, eta hurbiltzeko pitxin bat lortu ezkero jakina agetaratzea, transformatzea, 15 eta 19 edo 19 eta 15 hurbilduko lirateke ordiziarrak. Aukera ezin hobea gauzatzeko. Momentuz, azken minutu hauetan Ordizia ari da agintzen, bigarren zatiko zortzigarren minutua oraintxe bete da eta ez du aukera hori galduko, ez du inolaz ere galduko Rustek. 19 eta 15 Rust zigor kolpeari esker. Tira, hau ez dago erabakita inolaz ere, partida zelaiaren baldintza izan arren, partida polita, estua markagailuan, bi taldeak ari dira ahalik eta gehien eraso egiten, aldaketa bat egingo du Hernanik, eta zelaia utziko duena Eki Aranburu eta Mikel Perez, bi jokalariak. Eki Aranburu eta Mikel Perez lan handia egin dute biek ala biek, batez ere Mikel Perezek albokoetan. Iñaki Otxotorena zelaiatu da hirugarren lerrorako. Iñaki Otxotorena eta Arkaitz Otaño aurtengo ligan lehen partidua jokatuko du Arkaitz Otañok. Laguntza Ematera etorria taldeari eta eskertuko dute dudarik gabe. Ordizia zelai erdiko 10 metroaren lerroaren parean, beti ere Ordiziaren zelaian. Hernani defentsa. Hernani defentsan eta Ordizia erasoan. Orain baloia Asier Alvarezek hartu du eta baita Tinko eutsi ere uztartze irekia eta Mikel Aizpuruak ezkerrera egin du pasea, baina eraso kostika da. Oier Garmendia jaso du eta berriro kontraerasoan presioa egiteko Oier Garmendiak bikain harrapatu du Asier Alvarez, baina Ordizia jarraituko du baloiaren jabe. Mikel Aizpuruak eskuinaldera, armailaren alboko marrara, azken orduan iritsi dira hernaniarrak, defentsa egitera, eta orain ezkerrera Ruste zabaldu du, eta Mikel Aizpuruak metro asko irabazi ditu, 10 dozena bat metro irabazi ditu, eta ordiziarrak erasoan, badoa Pablo Ayestaran, plakatu dute eta baloia aurrera erori zaie ordiziarrei. 22 metroko edo beto tentsioa dago partidan, ikusle tentsioa dago, ze epaileak adierazia zuen, uztartzea eta gero han, haserrealdiak eta lasaitasun pikin bat lortu behar dute jokalariek, jokatu bai tinko, baina lasaitasun pikin bat, lortu behar dute. Erasoan, kontraerasoan Ordiziak, arriskua sortu du, hiru lau jokale ari ziren baloiaren, erabilpenean, eskuin, alboan, eta Hernani berandu xamar iritsi dira, defentsa egitera, eta horri esker metro dexente irabazi ditu Ordiziak, hain justu ere, Hernaniren 22 metroko lerroraino ailegatu dira. Mina hartuta Hernaniko jokalari bat. Ikus dezagun. Hain justu ere Beñat Iradi da. Kolpe hartu duena burua aldean. Eta berriro badoa. Bere lekura. Ni Beñat Iradi izan dut, baina ez da Beñat, Pello Perez baizik. Gibeleko jokalaria, hiru laurdenetako jokalaria. Egin dugu faltaren zozketa. Eta Adarraren falta. Tokatu dan zenbakia 7 0 9 6. 7096. 7 0 9 6. Badakizue hemen Hernanin, 7000 Sos gehiago ateratzeko, Adarragaren tarta zozketatzen dela, eta aspaldiko partez. Kantina. Kantinen azalduko da. Adarra gozotegiak, Erne, Ordiziarrek ez gol kolpe atera dutelako bikain, eta erasoan, entsegu egiteko aukera sortu dute. Berriro ere baloiaren jabe eginda Benjamin O'Donnell, zorionez, blokatu dute, gerarazi dute, aurrelarien arteko norgehiagoka hor edo pelea edo lehia esango dugu, Jon Otxotorenak defentsa egin nahian, eta eskuinera zabaldu dute, berriro ere, Henri Christian Rust joko zabaltzailea, baina ez da defentsa makala izan. Arkaitz Otainok, hor erakutsi du bere eskarmentua, lehen esan dizuedan bezala, lehen partida ari da jokatzen, aurtengo ligan, iaz denboraldi amaieran, bere parte hartzea oso garrantzitsua izan zen. Bere garaieragatik, eskarmentua duelako, teknika, jakituria eta aurten ere, besterik ez bada etxeko partidetan, ongi etorriko zaio Hernaniri bere laguntza. Uztartze bildua, 22 metroko lerroaren gain gainean, beti ere, armailaren aldeko esparruan, Ordiziak, sartuko du, hain justu ere lehen aipatu dugu Mikel Aizpuruak. Mikel Aizpuruak egingo da baloiaren jabe, baina lehen momentuan erori egin zaio aurrera. Erori egin zaio pikin bat aurrera, eta hor, Mattin Collado bihurria pixka bat, Oier Goiarekin, halako aurrez aurreko bat, bakoitzak berea defendatuz, jakina, eta orain uztartze bildua, baina Hernaniren alde, Mattin Collado. Iñaki Leonetek, zelaia utziko du, Iñaki Leonetek eta Pello Perez uste dugu, atera direla, beraz Iñaki Leonet eta Pello Perez Hernanitik, eta Zumalabe zelairatu da 9 zenbakiarekin aritzeko, Igor Zumalabe eta Mattin Collado ezker hegalera pasa dute entrenatzaileek. Horta Jon Zumalabe, Zuma, uztartze erdiko lekuan jarri da, eta Mattin Collado ezkerrera pasa da. Horrek esan nahi du, beste jokin ez ere erdira pasa dela, Jon Anderrekin batera jokatzeko. Ander Larretxeak baloia eskuetan, goitikako baloia, presioa kentzeko, baina ongi jaso du, nahiz eta gero pase kaskarra egin. Ongi jaso du Ordiziako Iker Kortak, nahiz eta gero pasean dudak izan. Zigor kolpea Ordiziaren kontra, plakatua, plakaje egin ondoren, kontrarioari eusteagatik badakizue, plakatua plakatzaile, plakatzaile plakatuaren araua aplikatzen dela. Eta Ordiziak ere, 25 zenbakia eta 18 kanpora doaz, 25 Agustin Ortiz, eta 16 oker ez badago Jon Barandiaran, kanpora irten dira. Beraz, jokalari freskoak nahi dira zelaian, 18 ez, barrura sartu da 18, Jaun Perez. Jaun Perez, 18 zenbakiduna zelaira sartu da. Ondorioz pixkanaka bi taldeak ikusita denbora aurrera doala, hain zuzen ere, bigarren zatiko 16. minutua bete da. Eta entrenatzaileak pixkanaka taldea berregituratzen, eginiko aldaketek eraginda. Alboko sakea Hernanirentzat eta goi-goian primeran hartu dute. Bikain jaso dute bi eskutara, Zumalabek ezkerraldera, Ander Larretxea, Jokin Esnal eta luze Oierrentzat, Oier Garmendiarentzat, uztartze irekia, uztartze irekia. Ander Larretxea bera zabaldu, Zumalabe, Jon Insausti Intxeta, baloiaren jabe, irekia antolatuta, Ander Larretxek eskuinera, eta hor dihardute hernaniarrek. Eskuinaldean, albokoraino iritsi dira, 30 metroko lerroraino, eta han alboko sakea Ordiziaren alde, kontraerasoan Ordiziarra Oier Garmendia min hartuta dago, ezin du korri egin, beraz, atzera joan behar izan du Mattin Colladok, Erne honek edozein gauza egin dezake eta. Ondo, bikain plakatu du Mattin Colladok hasiera batean. Izan ere, Pablo Ayestaranek ongi jaso du baloia. Ordizia agintzen, uzatze irekia. Eta zigor kolpea Ordiziaren alde. Nonbait aldamenetik sartu da eta Oier Garmendia lehen mina hartuta zegoen. Mina hartuta zegoen Oier eta orain ere egin duen jokaldi honetan gehiago hartu dute. 22 metroraino urrundu dute ordiziarrek, presioa. Alboko sakea izango da. Alboko sakea, aztalkariak. Ander Alberdik aterako du, jokalari mardula, aztalkaria. Azkar atera du, pixkat ezustean harrapatu nahian hernaniarrek eta hala egin dute. Oraingoan, Rusti tokatu zaio, egokitu zaio uztartze erdiaren lana egitea, eta Oier Garmendiak zelaia utziko du mina hartuta. Eta hutsune nabarmena izango du Hernanik, lehenen horia izan du, orain, Oier Garmendia partida gogorra da, bistan da. Oier Garmendia jokalari txikia, baina bizkorra eta tinkoa da, eta beti burrukarako prest. Pablo Ayestaranek baloia hartu du, irekia eragin du, eta orain bigarren zatian zelairatu da Iñaki Suso, baloia jaso du, irekia berriro, Ordiziaren alde. Eta zigor kolpea adierazten ari da epailea, halaxe gertatu da atzea. Rus eta. Matxin Colladoren arteko, nola esango genuke, halako borrokalditxo sutsua. Baina zigor kolpea Ordiziaren alde, Ordiziari da pixkanaka agintzen partiduan, eta horri esker beste bi puntu, beste hiru puntu markagailuratzeko aukera. Lehen ez dugu aipatu, baina Ordiziko Kepa Zamakola 5 zenbakiduna ere zelaian da. Oier Goia ere zelaian da, beraz hiru aldaketan lau egin ditu zerak. Ordiziek Aindar Alberdirekin batera, eta Rustek hartu du albora botatzeko ardura. Eta Ordiziaren kontra zigor kolpea orain. Ordiziaren kontra zigor kolpea. Hain justu ere, Alfonso Miratek zigor kolpea, baina Uztartze Bildua izango da. Ikus dezagun beste bi jokalari zelairatu dira Ordizian. 5 zenbakiduna Kepa Zamakola. Kasi ia jokalari guztiak aldatu dituzte bi talde, jokalari guztiak. Baten bat faltako da oraindik, baina 30 metroko lerroaren gain gainean Hernaniren zelaian. Eta Zumalabek sartu du baloia. Ander Larretxeak gorantz. Defentsako ostika da. Hasiera batean Ordiziak ez du jaso, bai aldiz Hernanik eta aurreagoa Zumalabe baloiaren jabe. 10 metro aurrera egin du Zumalabe baloia eskutan dula, aurrelarien laguntzarekin. Xabi Garmendia baloia jaso du eta baita irekia eragin ere. Pixkanaka zelaiaren erdira hurbiltzen Hernaniarrak, baina Ordizia ez dago amore emateko prest. Markagailuan asko hurbildu dira. Hain zuzen ere, 4 puntura jarri dira Ordiziarrak. Eta ohartu da Hernaniko zalea, bultzada pixka bat behar duela Hernanik eta entzuten duzue. Behin eta berriro. Eraso kostika da gorantzakoa Hernanik eta baita lortu ere metro ugari. Ordiziak hasiera batean ez du baloia jaso, baina gero bai. Irekia eragin dute beltzek, gaur beltzez ari direlako ordiziarrak. Alberdi tinko sartu da. Ireki eragin eta orain eskuinera zabaldu dute, baina hasiera batean ez dute kontrolatu baloia ordiziarrek. Rustek baloia lurretik, berdeunetik jaso du. Horrek eman dio aukera metro, dozen erdi bat metro egiteko. Orain hasi dira ordiziarrek eskura jokatzen. Gibeletik baina Hernaniren alde izango da uztartzea baldin eta jokoak ez badu jarraitzen. Abantailek aplikatu du Hernanik eta Ander Larretxea gorantzako baloia eta marka adierazi du, ez ba? Ez du eskatu. Ez du eskatu Iker Kortak. Eta ondorioz, baina baloia bai. Benjamin O'Donnellek eraso defentsa postika da jo du. Eta orain bikaina hartu du Asier Alvarezek. Gero eta joko esango genuke nahastuago ari dela gertatzen. Zangoz jo beharra, urruntzeko baloiak. Eta orain Hernaniarren, barkatu, Ordiziren zelaian, dira. Eten dago jokoa, uztartze bildua izango delako. Ordiziaren 22 metroko lerrotik, 5 metrora, beraz 27 metrora. Armailaren aldean, armailaren alboko lerroaren parean, baina beti ere 15 metrora. Eta Zumalabek, sartuko du baloia, hirugarren lerroan bi anaia, Iñaki Atxorrotorena eta Jon Otxotorena, Ander Gutierrezekin hirukoa eginez. Ordizian lehen lerroa sendotu egin du bigarren zati honetan, bai behintzat gorpuzkera eta kiloi dagokienez. Eten da, joko esan dugun bezala, bigarren zatiko 25. minutua betetzear. Eta lehen esan dugun bezala, 19 eta 15, 4 puntuko aldea du Hernanik, baina hori oso gutxi da. Ordiziak edozein unetan arriskua sor dezakeelako, hala erakutsi du behin behin. Orain minutu batzuk hasi da pixkanaka bere zelaitik ateratzen Hernani, baina lehen aurreko minututan Ordiziak tinko egin du aurrera. Eta tentsioa dago markagailuan. Hernanik irabaziko balu, ligako laugarren garaipena litzateke eta parean jarriko litzateke Ordiziarekin garaipenetan. Zumalage, baloia eskuetan duela eta zigor kolpea beheratzeagatik, Ordiziari adierazi dio, uztartzea beheratzeagatik, epaileak egin duen keinua dela eta. Uztartzean, zigor kolpea adierazi du eta Hernaniarrek Agetara eskatu dute, ea Ander Larretxeak zer egiten duen jaurtiketa honetan. Markagailua desoreka lezake eta pikin bat urrundu, lortu ezkero jakina agetaratzea. Orain 4 puntuko aldea du Hernanik, beraz 8 puntuko aldean jarriko litzateke eta gutxienik Ordizik entsegua eta transformaketa egin beharko luke puntu batera jartzeko. Baina hori balizko kontua dira. Balu eta balitz elkarren ondoan dabiltz, badakizue. Isiltasun ikaragarria landaren, eta Ander Larretxea jaurtitzeko prest. Badoa baloia, Agetara eta bai! Bai, Ander Larretxea 100% asmatzen ari da gaur. 22 eta 15, Ander Larretxeak esan dugun bezala agetaratzea lortu du partidaren 26. bigarren zatikoa, jakina, 26. minutuan. Eta 15 eta 22, horrek esan nahi du 7 puntuko aldea lortu duela Hernanik eta berdintzeko behintzat entsegua eta transformaketa egin beharko luke Ordizia. Jon Otxotorena, baloiaren jabe, gaur lan handia egiten ari da Otxotorena arteko zaharrena. Eskuin hegalean, Urumearen aldetik, aurrelarien arteko borrokan. Baloia Zumalabek atera du, eskura jokatu nahian, lehen blokeak, Hernaniren blokeak sartzea egin du eta zigor kolpea Hernaniren alde. Epailearen agindua begiratu beharko du, ja ez ditugulako kasik ezagutzen, jokalariak ere. Baina bere adierazpenak eskua bera egin du epaileak, eta suposatzen da edo baloia estaltzera jo duela edo ez duela atera, ez duela ateratzen utzi behar bezala baloia, guk egia esan ez dugu ikusi, horregatik ari gara intuizioz zer gertatu den adierazten, epaileen agindua hori izan baita. Eguzkia jun zaigu, jun edo behintzat eguzkia goian egongoa, baina bere eragina desagertu da, itzala da landaren dagoeneko, arratsaldeko 5:20 dira, beraz, badakizue, dagoeneko azkar, iluntzen du, eta garbi hartu dute, hori Ordiziak egin duen plakatzea ona izan da, ez dago legez kontrako deus hor. Baina Hernani jaso du baloia eta Mattin Colladori etorri zaio. Hasiera batean gainditu du eta altxatu ere egin da, hori zigor kolpea da. Mattin Colladok egindako zigor kolpea izan da. Plakatuta zegoela ez duelako baloia utzi eta altxatu egin delako. Ordizia erasoan, uztartze irekia, beltzen alde, Goierrikoen alde. Baloia kosta zaio pixka bat ateratzea Alberdi, baina lortu du ateratzea. Alberdi ez, Gari Dainik. Eskuin hegalean, Ruizek atera du baloia eta eskura jokatzen hasiko dira ordiziarrak, baina Hernani ez dago amore emateko prest. Berriro eskura jokatuz eta hain justu ere Iñaki Susok eraman du baloia eskuetara. Jokalari batzuk badira min hartuta, Erne, Ordizia erasoan delako, eta Hernani kosta egingo zaio defentsara jaistea, baina Eta orain burruka aparta han aurrelarien artean, Zigor Kolpe Hernaniren kontra, Ordiziak biziki jarri du jokoan, azkar, azkar, hori da Ordiziak egin behar duena orain, Hernani kontraerasoan lotan harrapatu, baloiaren jabe dira, aurrelarien arteko norgehiagoka, eta Ordiziarrak badoaz aurrera pixkanaka, pixkanaka, berriro ere Benjamin O'Donnellek baloia hartu eta ongi eutsi dio. Hurbiltzen ari dira pixkanaka Hernaniren 30 metroko lerrora, Zigol kolpea berriro Hernaniren kontra, eta hau ez badute Hernaniarrek eteten. Txartel horia gainera, txartel horia aterako du Marti epaileak, Alfonso Mirate epaileak, txartel horia atera dio oker ez bagaude Jon Zumalaberi. Falta teknikoa egingo zuen seguraski. Eta orain bai, aldaketak egin beharko dituela postuei dagokienez. Izan ere, Jon Zumalabe 9rekin ari zen, o 9 postuan, uztartze erdia, eta hor berriro, beste norbait jarri beharko du, funtsezko postu bat delako. Pentsatu dugu Martin Collado jarri behar, Martin Colladok jarri beharko duela berriro, 9 zenbakiarekin, eta orain uztartze irekiek kontuan hartuta ordiziarrek pixkat pikin bat gehiago agintzen dutela eta beraiek sartuko dutela baloia, uztartzea eskatu dute. Oinetakoak edo botak ongi garbitu, irristez egiteko, eta Ordizia hurbiltzen ari da pixkanaka. Lehen esan dizuegu 7 puntuko aldea duela Hernanik, eta hori edozein momentutan pareka dezake Ordiziak entseio bat egin ezkero. Dena prest, baloia Iñaki Suso jarri du, eta zigor kolpea Hernaniren kontra uztartze horretan. Uztartzean Xabi Garmendia galdetu dio epaileari zergatik eta bederatzeagatik pentsatzen dugu. Eta berriro Ordiziak uztartze bildua eskatu du. Badakizue, 3-4 falta egiten baditu Hernanik, Hernani! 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 8 minutu partida amaitzeko. Ordiziak aukera dotorea du, baloiaz jabetu eta ireki ezkerretara, baina ez du pase ona egin, hala ere jarraitu du Rustek. Jarraitu Rustek eta Ordizia entseiora egitea doa. Ordizia entsegu lerroraino ailegatu da ia-ia, ezkerre galetik, han banderinaren parean, eta Hernanik ez badu defentsa egiten, Ordiziarrak tinko sartuko dira. Hain zuzen ere, aurrera erori zaie Ordiziarrei. A ze aukera paregabea galdu duen Ordiziak. A ze aukera paregabea galdu duen Ordiziak bere hirugarren entsegua egiteko. Egia esango dizuet, entsegu lerro gainean ziren, metro batera asko jota, erason ari ziren aurrelariekin eta baloia ez baita borobila, eta borobila izan da ere, seguraski bati baino gehiago eroriko litzaioke, eta orain zoritxarrez ordiziarrentzat, aurrera joan zaie eta Hernaniarrek pixka bat, segundo batzuetan arnasatzeko aukera. Erabat, itzaldu da, eguzkia joan denetik. 7 minutu geratzen dira, jokoa eten da, Hernaniren entsegu lerroaren gainean edo parean esango genuke. Eta orain uztartzea 5 metrora egin beharko dute, entsegu lerrotik 5 metrora beraz. Ikusi beharko zein nagusitzen den, aurreko zortzikoten arteko norgehiagokan. Partidua esan dizuegu 22-15 da, Hernani aurretik. Bigarren zati honetan, Ordiziak zigor kolpe bat gauzatu du, baita Ander Larretxeak bi. Larretxeak dena asmatu du gaur, oker ez bagaude, eta nire oroimenak gutxi egiten ez badit. Eta orain ikusiko dugu, eraz uztartze horretan zerbait ikusten badugu, hemen ja itzala gertatu da, eta kosta egiten zaio ongi ikustea ere. Hernani sartuko du baloia, jakina, Mattin Collado, lehen esan dugun bezala, uztartze erdia da, orain. Zumalabe kanporatu dutelako 10 minutuz, baloi hori eusten erabaki du Hernanik. Metro batzuk egitea aurrelariekin eta aseguratzea albora botatzeko aukera hori. Baita urrundu ere defentsan eta albora atera da, epailea marrazainak banderatxoa jaso du. Eta denbora pasatzen da era horretan, hori Hernanien alde izango da, denbora pasatzea. Ordiziarrentzat ja pixkanaka tentsioa izango da, ze 5 minutuan entseio bat egin beharko du, edo zigor kolpe 3 jaurtitzea ez zaigu oso zea egiten. Alboko sakea zen, baina epaileak adierazi du. Uztartzea adierazi du, oker ez bagaude. Bai, baloia beren aldea bota dutelako ordiziarrek. Eta hori, ez da legezkoa, erdira bota behar da, edo gutxienik abantaila txiki txiki batekin. Eta hori ikusi du epailea beraz, alboko marratik, Urumearen aldetik, 15 metrora uztartzea. Martin Colladuk sartuko du baloia, eta irabaziz gero, urruntzeko aukera izango dute hernaniarrek. Lurrera erori da uztartzea, logikoa da, ja zelaia biguña baldin badago, zenbat eta gehiago zapaldu, orduan da biguñago izango da berdegunea. Eta berdegunea diot, nahiz eta uholdeak izan eta abar, zelai osoan ia-ia berdea da nagusi. Lehen zelaiko argiztadura nahiko eskasa da, baina hala ere, piztu da. Arauzko denbora amaitzeko 4 minutu, baina seguraski minutu pare bat gehiago luzatuko du gaurko epaileak, Alfonso Mirate. Hernaniren aldeko oihua, eskuinera jokatuz Hernani. Metro batzuk irabazi dituzte, eskuine alboko marraren parean dira. Beti ere Hernani baloiaren jabe. Aurrelarien arteko norgehiagoka, esango genuke 22 eta 10 metroko lerroen arteko norgehiagoka dela, eta baloia zabal dute eskura. Sartzea erabaki dute hernaniarrek, atea bilatzea aurrera erori zaie, eta gainera Ordizia jabetu da baloiaz, beraz beraiek dute aukera, eta kontraerasoan Ordizia min egin dezake jokaldi honetan. Aurreraekin jokatzen, hain justu ere, bigarren zelaian, bigarren zatia zelairatu den Kepa Zamakola sartu da tinko, eta orain ostikadatxoa, eta entsaioa ordiziarrek. Entsaioa ordiziarrek erasoko ostikada jo dute eskuinaldera. Ez dut ikusi nor izan den, baina oso ostikada teknikoa, eta entsegu lerroraino ailegatu dira, entsaioa eginez. Eta lehen parekotasuna baldin bazen jokoan eta markagailuan, are eta gehiago hemendik aurrera, 22 eta 20, Ordiziarren hirugarren entsaioa. Hirugarren entsegua, Ordiziarrek, eta oraindik, badituzte Ordiziarrek minutuak, 34 minutu hurbiltzeko, hurbiltzeko ez, aurreratzeko markagailuan. Orain jendeak errespetua eskatzen du eta isiltasuna. Ordiziak jaurtiko du, Rustek hain zuzen ere, eta Hernaniko zaleak kiroltasun handiz isiltasuna eskatzen ari da. Rust prest baloia ostikatzeko. Henry Arpistian eta sartu egingo du. Ez du sartu. Ez du agetaratu, ez du agenatetik pasa baloia, oso aldamenean zelako. Armain nagusiko alboko marraren parean zen, eta orain zer? Eta orain zer? Hernanik bultzada behintzat badu. Aldaketa Ordizian. Denbora aurrera doa, baina ez da amaituko eta Ander Larretxe jarriko du partida jokoan edo baloia eta Ordiziak aukera izango du jabetzeko. Eta Ordizia aldaketa bat egingo du. Oker ez bagaude aldaketa horretan Juantu dela, Ordizia jabetu da baloiarekin, Juantu dela gutxi du zelaia, Eta bai ordiziarrak erasoan eta bai Hernani defentsan erne ibili beharko dute gaurko partida honi etekin ateratzeko. Momentuz Ordizia badu defentsako puntua. Hernani, Ordizia eskura jokatzen eta Hernani defentsan. Baina baloiaren jabe oraindik ordiziarrak, uztartze irekia. Irekia eragin dute eta albora atera dute Ordiziako jokalaria. Arauzko denbora betetzeko minutu erdia. Eta Hernanik ligako laugarren partida lor dezake. Oraintxe amaituko da legalki partida, baina uste dugu beste bizpahiru minutu ere emango dituela, luzatuko duela. Hernaniren alde alboko sakea. Hernaniren alde alboko sakea, Ugaitz Otainok aterako du, luze, eta Ordiziaren lapurtu dute. Ordizia lapurtu du baloi hori, eta seguro eskura jokatuko dutela aurrelariekin lehenbizi, metro batzuk irabazi, eta Ordizia aukeran da, Ordizia aukeran da, harmaileko hegalera, zelai erdian, 22 zenbakia, Xabier Fajardo blokatu dute, uztartze irekia, borroka handia, Ruste baloia ezkerrera, aurrelarien jokoa, partida amaitu da ofizialki, baina minutu pare bat gehiago izango da seguro. Ordizia ezkerrera, ederki defentsa ona egin du Hernanik momentu honetan, zelai erdian,